Bai? Venga, ba. Bueno, egunon guztioi, gaurkoan Zornotzaretako 2025-2026 denboraldia aurkeztu gura deutzuegu. Ohiko moduan, denboraldi honek be aniztasuna dau ardatz, gustu eta publiko guztientzako pentsauta diseinatu baita. Musika, zinea, dantza eta bereziki antzerki izango doguz urritik urtarrilera bitartean. Aurrei, gaztei, zein helduei zuzendutakoak. Gure helburua dalako artea eta kultura herritar orori zabaltzea. Egitarau osoa azaltzeak luze joko lukeenez, aretoak jasoko dauzan ikuskizunen artean bereziki nabarmendu gura dut Markelina Antzerki Konpainia Zornotzarren odei guztien gainetik obra barriaren estrenaldia. Urtarriaren 10ean gozaual izango dugu estrenaldi honetaz eta ondoren hemen dugu gure artean antzerki taldeko kidea Josarra ez gaur egilut antzeslan honen zehestasunak azaltzeko. Markelinaren lan barriaren estrenaldia zaratago, Anita Marabila zen 20. urte hurrena be ospatuko dugu. Txotxongilo konpainia ezagunenetarikoa da hau eta Zornotza aretoak bere 3 obra emblematikoenak jasoko dauz. John Brown, Kotondarrak eta Andereño. Badakizue guk gureak bultzatzen dugu zela, hasi. Aurten, bebai. Eta esan lez, orain aitatutakoak denboraldi honek ekarriko deuzkuzan ekitali nabarmenetako batzuk besterik ez dira. Zabala eta askotarikoa dala, musika ikuskizunekin, familientzako emonaldiekin, dantza garaikidearekin eta zinemagaz. Gutako bakotxak gustoko dauen zehosarra aurkituko dauela ziurtatuz. Hoien artean izango doguz, esaterako, Aberno dantza ikuskizuna, Zornotza musika bandaren Magic Melody kontzartua, Frankenstein agurgarria edota Inaute Lorrieta Ialos kuarteten ahots kordak emonaldia. Antzeslanen artean be nagusi dira aitatutako ez haratago, Susto, Feliz Dia, Neura edo Trajea. Amorebieta Etxanoko udaletik, sormena bultzatuko dauen, pentsamentu kritikoa sustatuko dauen, eta batez be gure komunidadearentzako topagune izango dan kultur eskaintzarekiko konprometituta jarraitzen dugu. Eskerrik asko programazio hau posible egiten daben guztiei. Eta orain zoneri berba pasa aurretik, guztio gonbidatzen zaituet denboraldi honetaz gozatzera eta bete-betean bizitzera. Eskerrik asko. Egunon guztioi, Ainhoak egitarauaren inguruko zehestasunak azaldu ondoren, nire gaurko mezua kultur inklusiboan zentratu gura dut. Kultura guztiontzat irisgarria izatea lehentasunezkoa baita Amorebieta Etxanako udalarentzat. Horregaitik, ohiko moduan, denboraldi honetan kalidadezko kultur programazioa eskaintzeaz gain, pertsona guztiek programazio horretaz gozatzeko aukera izan daien lan egin dugu. Salbuespenik barik. Zornotza aretoan bizilagun bakoitzak ikuskizunetara sartu ahal izatea gura dugu. Bere egoera ekonomikoa edozein dela be. Horretarako, hobari eta deskontu desberdinak eskaintzen dauz aretoak. Esate baterako, 23%ko desgaitasuna edo handiagoa daben pertsonak 100% deskontua izan daiki urteko ordainketetan. Horrez gain, indarrean dagoen diru sarrerak bermatzeko errentaren prestazioaren arabera 100% edo 150%ko hobariak eskaintzen dira baita be. Baina ez da hori bakarrik. Kolektibo honek doako diru sarrerak izango dabez zinemara eta 2 zuzeneko ikuskizunetara sartzeko. Gainera, Zornotza aretoak beherapen bereziak eskaintzen deutzez alkartei eta ikasle taldei. 10 sarrera edo gehiago erosiz gero. Halaber, deskontuak doguz, sareko antzestokietarako bazkideentzat, ADD-eko bazkideentzat edo gazte txartela indarrean daukaten pertsonentzat. Neurri eta deskontu horiek guztiekin, Zornotza aretoa guztiontzako kulturagune irisgarria izatea gura dugu. Guztiok, alkarregaz, arkalaz, gozatu daigun kulturaz. Eskerrik asko eta animatu denboraldi honetako eskaintza anitzaz gozatzeaz eta orain Iñakik Markelinaren estrenaldiaz berba egingo dauzku. Iñaki? Bueno,
hori, Iñaki naiz. Esan duten bezala, hemen aurkeztuko dugu gure azken lan berri hau, hodei guztien gainetik, adin guztientzako ikuskizun bat izango da, antzerki familiarra, eta beti moduan gure estrenaldiak hemen Zornotzan dira, gure herria, gure tokia. Kasu honetan, zer kontatuko dugu espektakulu honetan? Gure antzerkia ideia batean oinarritzen da, guretzat edozein historiak kontatzeko lehenengo jendea harritzea, liluratzea da, ez? Gure galdera beti da, posible da adin guztientzako espektakulu bat interesantea egitea? Uste dugu, baietz, uste dugu, esperientzia dakigu, umeak eta helduak aldi berean harritu daitezkela. Eta hori zelan egiten dugu, materialekin jolastu, gure gorputzekin ere bai. Kasu honetan, aldarrikatzen duguna da, gaur egungo dinamikek nolabait eragotzi egiten dutela gurasoek bere seme-alabekin behar duten denbora eskaintzen, ez? Nolabait, produktibitate mundu honetan azkenean gurasoek ez daukate kalitatezko denbora euren seme-alabekin elkarrekintzak egiteko eta jolasteko, ez? Eta hori da espektakuloa kontatzen duena. Hodei guztien gainetik dauka izena, zergatik, esaldi ezagun, keinu bat egiteaz gain, obra bera hodei artean kokatzen da, eszenografia, hodei multzo bat da, hodei multzo batzuk. Historia da, aita bat da protagonista, aitarekin bere lan gauza importantena da, beste gauzak baztertzen ditu, eta momentu batean estresatuta mareatu egiten da, eta esnatzen da hodei artean. Eta han topo egiten du beste pertsonai magiko batekin, beste printze txiki bat balitz, eta harremanetan jartzen da pertsona honekin eta jolasten hasten dira eta printzipe edo aingeru magiko honek gogorazten dio ze inportantzia duka bere presentzia, bere seme alabekin elkarrekin zetan. Eta hori izango da, gutxi gora bera sinopsia. Eta, hori izango zen guztia. Ez dakit galdera denean. Zeba denbora gauzaia prestatzen, kultura bera? Guk espektakulu bakoitzean urte pare bat. Gero azken momentuan, azken hilabetetan, 2 hilabete honetan egiten dugu azken ez dakit konponketak eta hori ez, produzioa bera. Baina, guk esperimentatzen eta hori 2 urte pare bat ematen dugu, bai. Parriak ama. Bai. Uste da, testurik gabe da. Bai, testurik gabe. Gure antzerkia beti keinuzka egiten da. Testurik gabeko antzerki bat da, bai. ¿Es más fácil o más difícil hacer ese texto? Pues todo tiene su dificultad. Nosotros estamos acostumbrados a contar historias basándonos en la visualidad. Al final, cualquier historia tiene su texto, aunque no haya palabras, porque hay una dramaturgia que cuenta una relación de escenas que al final conducen a contar un tema y a contar algo en concreto, ¿no? En este caso, hablamos de esta relación de padres con hijos y de la importancia que tiene la presencia, ¿no?, de los padres en las actividades conjuntas con los hijos, ¿no? Pero siempre intentando que el espectáculo sea entretenido, que tenga su ritmo y que visualmente sea muy interesante para el público.